Berriak oso garbi eduki du, kazetaritza hobea egiteko lagungarria den neurrian erabiliko dula adimen artifiziala, baina ez beste zertarako. Ez du erabiliko azkarrago egiteagatik edo merkeago egiteagatik. Giza sormena bultzatzen segituko du eta giza esperientzian oinarritutako kazetaritza egiten. Beraz, horrek ematen digu helduleku bat gero erabakitzeko eman dezagun ahots sintetikoa erabiliko dugu kazetaritza, bai, horrek ez diolako kalterik egiten, geure buruari eman diogun filosofia horri. Kazetaritza hobea egin dezakegu, transkripzioak modu automatikoan eginda. Adimen artifizial sortzaileak sortutako testurik argitaratuko dugu berrian? Ez dugu argitaratuko. Ez osorik eta ez partez. Gure kazetariek bermatuko dute beti testuak gizaki batek eginak direla, giza esperientzian oinarrituak eta hezurreragizko personen iritziak eta elkarrizketak eta ekarriko ditugula platzara. Hori da nola esango nukenik, gure filosofia nagusia adimen artifizialeri dagokionez. Nik uste asmatu dugu teknologia berri horiek sartzen, hedabide handien pare egoten edo jokatzen, baina gure izakera eta gure egiteko modua galdu gabe. Orduan, uste horri eustea dela garrantzitsua.